etorriak San Ferminetako 3. programara, gaur uztailak 8 asteartea Ezpeleta Jauregira etorri gara eta orain erraldoiak eta burugandiak ikusiko ditugu egunari hasiera emateko. Goazen! Eider, Oian, Abets, Lander, Ibai. Eta zer mozu San Ferminak? Oso ongi. Ongi zer egin duzu kontatu diguzu? pues atzo egon ginen, etorri ginen ambientea ikustera eta gaur jan gara zezen plazara ikustera zezenak. Eta gaur erraldoiak ikusi dituzue? Bai, pasatu gara kaletik eta handik zeuden. Eta gaur ze plan duzu, zer egin gauzu orain? Iruñatik buelta bat emango dugu eta gero ja zakit uste dut etxera joango garela. Eta hemengoak zarete, egunero aterako zarete? Bai, hemengoak gara, inguruko herri batzutakoak. Eta egunero aterako zarete, igoko zarete Iruñera? Ez dut uste. Osea, deskantzatu ere. Zakitzuek aterako zareten. Ez. Ni naiz Errotxapeakoa, egunen batean bai igoko naizela pixkat ona alo viejo eta baina ez dut uste egunero zen joaten naiz gero pixkat oporretara eta ez dut uste aterako naizenik egunero. Mila esker talde eta oso ondo pasa, disfrutatu festetaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Norekin gaudizketan orain? Imanolekin. Eta zer moduz doaz festak? Ondo, gaur etorri gera, txikiakin, erraldoiak eta ikustea eta egun pasa. Kaixo! Urtero bezala esan kaixo. Abit. Eta hoxe, urtero etortzea, porque gurasok herriberakoa dazkat, eta gustatzen zaigu festa girora etortzea. Eta gaur ze plan daukazue? Erraldoietan hori geha, bazkaltzea jungo geha hortikan, eta gero martxingo du berriz. Eta beste egun batean etorriko zarete? Ez dakit, hementxe gaude kanpin batean onduan, da izan daiteke beste egun batean etortzea eta aprobetxatzea festa giroa. Bueno, mil esker eta oso ondo pasa, disfrutatu. Zuei, bai. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun,
zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansoaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Orain Danielekin gaude, agurtu kamerara, Daniel. Kaixo. Horra, agur. Agur.
udaletxe plazara hurbildu gara, Jalauta 79 joko duela, eta ea nora eramanten gaituzten. Norekin gaude izketan orain? Ane, Maren, Naia. Eta nondik zatozte? Legazpitik. Eta gaur etorri zarete bakarrik, beste egun batean, txupinazoan egon zarete? Gaur bakarrik. Eta ze plan daukazue gaurko? Egun guztia pasatzea hemen, disfrutau. Eta gero gaueako ja etxea jutea. Eta autobusez etorri zarete? Trenez. Eta kontzertu bereziren bat, daukazue hortik? Etorri gatik improvisatzea, bereztik. Eta, orduan niko bendatzen zuet joatea Peinekin, gero. Peinen irteetara. Bale, jungo geha. Oso ondo eskerrik asko. Asko disfrutatu egunaz, neskak, eta mi esker. Aio.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.